ezin izan du etorri. Hirugarrena, Itziar Olasagasti San Sebastian, 21 urte, Orion Jaio. Laugarrena, Enara Eloki Irastorza, hau ere juvenila, 17 urte, Oriotarra. Bosgarrena ere, ez da erresa, ez da idira profesionale, Oriotarra. Zazpigarrena, Garazi Oliden Gozategi, juvenila baita ere, 16 urte, Oriotarra. Zortzigarrena, Usurbildik datorro, Usurbilen Jaioa aginan bizibai da, aita Orioko trainerun ibilila zuen, Sarai Lizaso Michelena. Neska hau iaz, Katalanagin Eusko Tren Ligan patroi ibilizen, aurten arraunari emango dio. Bederatzigarrena, Leire Etxeberria Ibarbia. Baita ere juvenila Orion Jaioa. Amargarrenak ezin izan du etorri, Ainoa Pozo Lizaso, 30 urte, Oriotarra, baina lanagatik ezin izan du hemen izan. 11garrena, Olatz Aiturua Segurola, 31 urte, eta Oriotarra. 12garrenak baita ere kale egin dio, Izaskun Manterola Arruti, 32 urte, Oriotarra, baina ezin izan du hemen izan. 13garrena, Leire Alustiza Lertxundi, 28 urte. Hau ez da juvenila, kadetea baizik. Ez dakit kadete eta heldu den urrengoa, juvenila baino gazteo, omen da Ainoa Gozategi Abaurrea. 12 urte egina, Oriotarra. 15garrena, Ainara Mancisidor Sein, 28 urte, Lezon Jaioa, Usurbilen bizida. Ibaikan ibilila, eta Oriora etortzea pentsatu dugu. 16garrena, Lide Lertxundi Castillo, juvenila baita, 17 urte, Oriotarra. 17garrenak kale egin digu, baita ere Naiara Campos Morei, 36 urte. Oriotarra ezin izan du gaur hemen izan. Eta jarraituko dugu, 18garrenakin, Maria Coloma Cabero, hau ere, Donostiarra, 36 urte, Usurbilen bizida baita. Ibaikan errenteiko traineruan ibilia, eta aurten Orion ibiltzeko asmotan. 19garrenak baita ere kale egin digu, Itziar Segurola Mancisidor, 27 urteko neska, Oriotarra. 20garrena izango dugu, Irati Lertxundi Larreta, juvenila, 16 urte, Usurbildarra. 21garrena, Ainoa Ilarramendi San Sebastian, juvenila baita ere, 17 urte, Oriotarra. Lehen esan dut, lehena irten dena, Nadet Agirre patrontza lanetan egingo dula, baino ondorengoak kale egiten duen egunean bakarrikan. Patrontza lanak momentuz egingo dituena, Nagore Aparicio Irastorza, 20 urte, Oriotarra. Neska hauen adina, bataz bestekoa, 24 urte terdikoa izango dugu. Badira, lehen esan deten bezala kadete pixkan bat hau etxiko dutenak, baina Antxon Beloki.
Bueno, hauxe izango dugu, Orioko emakumezkoen trainerua, ezin izango dute berak nahi bezala osatu estropada guztietan, juvenilean arabera. Arauek esaten du, ez dakitzen bat juvenil diran parte hartu behar dutenak, estropa bakoitzeko, momentu honetan bederatzi da. Talde honetan bederatzi juvenil esango digo. Hauen ibilbidea urten momentuz, 4 estropa egingo dituzte. Lehen da bizikoa, gaur bertan, Donostiko badian, Kontxan egingo dute. Ondorengoa, ez dakit ondo eman diten hau, Orion izango da, bai, bixigo egunean, Uztailaren 18an, gero San Juanen Uztailaren 31an, eta abuztuaren 8an Getarin, hortikan aurrera, Gipuzkoan. Ez dizuet esango palizaketek eman behar da jendeari, baizik, eskekizun batekin nahi bat, nik ez dakit, izazuena da. Hainoa badu, gizon plaza esaten da, baina honek emakume plaza izango du bizka. Nik ez dakit emakumen talde, zaletuen talde bat osatzeko, edo eskakizuna egiteko betako ez. Egun ondo noi, eta eskarrak asko tortzeatik, etxeala. Bueno, nik eskatuko nizueke, mutilean jarraitzaile zutsuanean bezala hori jotarra, nezkan jarraitzailere, aber estropa jarraitzaitu zuen indarra berko deu, guzaiatuko geha urten proiektu bat martxan jartzia da helburu bezala, eta datozkin urtetan, nezka gehiago animatzeian, da talde polita osatzean, eta guk alde guzti jengo deula, eta aurretik eskerrik asko.